Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Jose Loncho, Espainiako aktorerik onena da. Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Jose Loncho, Espainiako onena? Bera zein zen da, bakarra beak sari hori jaso du? Espainiako aktorerik onena, ez? Joder, tipoak goia jodu, ez? Goia jodu. Eta besteren batek ere, bai. Zer uste? Ni kandidato izan nintzen. Horregatik, pa? Baina. Sekundario. Hirugarren mailakoa. Kandidato normala, zela sekundario. Zu ezten den... bai, mejor actor... Aktore honenaren... Mejor actor de reparto. Reparto. Ja, gaur egon gara urte zizketan, ez? Ni esaldi hori... Zer da reparto? Euskeraz dola esan. Iraingarri pizkat egiten zaiter deraz bintzat, ez? Ja, nik usteaz ez dakizela denta. Ez? Tipo... Multzo, ez? Multzoko, hori nahi duzan, multzoko aktorerik onena. Bulto bat hor gora gertzen dana, ez? Ez que reparto nik ez da izan. Karo, garai batean zan, bigarren... nada? Bai, sekundarioa bezala. Bai, hori, sekundario Bob Simpsonetako hori bezala. Bale, hori zen. Eta hori agian mingarriagoa da, ez? Ja, bigarren goa, ja. Oso top, maiaketa garbia. Hontan, bueno, ez? Eta baina repartokoa, ez? Bai, hori, reparto, Amazon, bai. Hombre, esan dute goiek funtzionatzen dutela diala, nik esan egin dut ulertuko eze nabilen esaten. Bai. Akademien sariak diala. Eta hor zu, akademikoa ez bazara, eta adibidez nik parte hartu nuen pelikula ez da akademikoa, zailagoa da lortzea, zatik akademia da endogamikoa bezala. Akademiak behan buruari ematen dizkio sariak. Baita poteko ez baldin badukezu zailagoa da. Bai, supongo, holako zerbait. Jose Lonchok zatek irabazi du, bueno, akademikoa da. Filma bai, ez? Mundillokoa da, ez? Ez teki zer dan akademia, ez teki zein den horren barru, zein ez dan, eta Oscar ere, Oskarrak dira, ez gure Oscar. Ez gure Oscar. Bai, beste Oskarrak akademiaren saria komen dira. Ez dakit. Bai, da. Bale, oine galdera, zer da akademia? Zinemaren akademia. Espainiar zinemaren akademia. Oiza, instituzio bat? Bai, instituzioa bai, hori seguro. Elkarte bat? Instituziotik gehiago eukiko du, ez? Instituzioa, seguro. Eta zati daude pelikula batzuk hor, eta adibidez, aro berria zatik ez da hor. Zuek ez denutenako nahi egon, igual barruan, sistemaren barruan edo bai, edo zer. Ni esan zidaten, esan hau, egin hau, eta niko egin nuen, nik hortik aparte ez dakit ezer. Ba, igual bat zaude, egon gozea hortik igual, Zer hortik? Akademian esan nahi dut. Bai, zea, Ez? Zela akademian. Nik uste akademia bai, erakunde bat, bada, ez? Baina, gero esaten denean hori akademiako zea diela, nahaztuko da antolakuntza eta gero mundilloko izatea. Hemen gure rigore faltaz kexu zan entzulea egongo da, bain. Ze faltaz? Errigore faltaz nola zan? Nola zan gure... Belarrekin txaletezuna edo nola zan? Pepito Kilkerra? Hori eiko da, bain. Hostia, honetik ateratzen. Ja, dola dariola. Bueno, nahi zan. Nobel saria bezala, ez? Nahiko akademikoa diela eta hor akademia bat badago, ez? Atzean hor talde batek ematen dugu. Venezuelako opositoreak irabazi zuen, bake sarean. Ba, eta gero Trumpi oparitu ziona. Bai ez? Gara ikurra. Horrela bukatu zuen, hor bukatu zuen. Baitu, Nobel sarien kontua. Eta zion hartu. Ese? Bueno, ez dakit hartu zion la bere estiloan. Arnau... Bai, bueno, ez duzula saririk irabazi, azken bi azte hauetan. Ez. Bueno, pues, zingo du, ba. Ez, baina beste gauza importante haua batzuk bai. Partzertu dut ikusi gondi filma, Ikusiko duzu, leheno behan dago. Ja, nun. Ba, igual filminen, no? Filminen? Zer?
Ze. A ber, ez oze popularra joa film. A ver, esan dizuet hau ez dela akademiako. Pásame pelaua, txo. Bizita Oia, puta te guztian digo, egin me den cago. bezala, filmin jauna. A ver, USB baten, pim pam. Bale, horregatik zabitate, nun ulertzen zuen... Joder, hemen akademikoa, ez dago la akademian eta ja ordaindu zazue, multinazionala ikusteko, A ver, baina zeinek eman behar dizu pintxo baten. Zuk. Bai, nik ez daukat, Pues iaia goia saria irabazi, Bai, baina hortik eta nik hori Zue eman, izatea. eta zuei ez duriz esan dizue, filminen ikusiko duzu, Baina, a ber, zuek- ikusiko zendun estreinaldi bat edo dongo zan, aurre estreinaldia edo, bota dute ja, ez? Pelikula hoi. Bai, hori, hor, nola zineklub hori Donostiakoa. Donostiako zineklubean, egon zen. Bai. Zinemaldian. Alfombra gorriko zineklubian. Bai, hori da, Hori da. bai. Hor aurkeztu zen. Bai, hori aspaldi izan zen, ja. Eta hortik zuzenean filminera. Ez, orain, oinadi, nahi erreitik ondien ez da pasau, Bai, eta zinema. izarren erreitik ez da pasau ondien. Herriz herri dabil. Hor, zineklub, maian, ez dakit. Zineklub, nahiko hitz. Sarruno samarra esango nire. Eta zela egiten zaio, oinatin hori dago, Herriko zinema, Ez, oinatin dago komertziala eta gero zinekluba. zinekluba. Eta zineklubean daude pelikula raroak. Korearrak eta hola. Ja, bueno, bai, Zumaian ere badago, baina ja zineklub, Oinatin nola ditzen da, jartze dutez, filma bat, aste hartetan. Osea, Lehen lehen batek espitxa ematen du filmari buruz. Lehen bai, eta lehen ematen zuen, gainera, ia beti, goenkaleko... Satur esan. Satur bai. Bai, holako bat, bai. Basan Bai, bat. Satur bai. Satur zen? Hola, arpegi berezia sekana. Bai, txikito bat. Jatorra. Bigoteuna. Horrek. Gero ja, erabakizun hiltza bainan. Berak ematen zuen. Eta lehen, itzaldia, osea, zinema eta gero, jendea biltzen zen komentatzeko, Vale. eztabaidatzeko. Bai. Hortik kluba agian, ez? Baina ja, joten zara, Irakurle klubak dauden bezala, ez? palomita janta jun. Janta jun. Oinatin janta jun bai, palomitek ez. Uste ezin dela jan. Ezin dela jan? Ez, uste ez. Kraus, zineklub batean isiltasuna eta... Ez, gehiago uste higiene kontuatik. Bestela hor papurrak eta ez dakit. Ba, noski, bai, baina, bueno, zinema, ez? Ezin da, Eta zin arduratzen da, Ni naiz. ilentasunean, hor, Nik, egin da daukat, autozentsura da. lehenengo hilarara joan eta egin da daukat, palomita jan eta garagardoa eran. Baina lehenengo hilaran, inok ez zizu ikusten, inor ez da joaten lehenengo hilarara, eta peinan atzean dago, eta zuger eskututu zaude, baina bestela, ez. Ba, joder, ni hamburguesak eta guzti egin ditut hor. Buah, keston zineklubak, Zinekula zineman. ja, tertulia kontuak eta lehen ez dakit, gaur egun bintzut, izarren herrian, ez dia egiten. Ni horretzen ez, lehen zineman ikusten lehen filma zen Beethoven. Ze zakur bat, Txakurrana. zakur erraldoi bat. Txakurrana. Tom Hanksekin edo. Ez da katarrastrik, badakite San Bernardo hietako bat, ez? Hori lehenen bizikoa ikusi zen nula Ikuste bai, ez? zineman. Bai. Hostia, hori berri xamarra. Eta azkena? Alboan- Ikusteko lehen bizikoa izateko. Alboan txokorra erretzen ari zen bitartean. Zer, porro bat? Ez, purua. Purua? Bai? Buah. Nik lehenengoa bizi, voladores edo lako zerbait. Bizi? Voladores. Bai, hori ezagun egiten zait. Motoreta batzutan Ja. gutezian. Pegatzen dizu. Naiten. Pegatzen dizu, hor kirola eta Hori bizikleta eta artean. los albondigas edo lako bat. Albondiga zen, hauek ez. Lehenago. Albondiga eta baina lehenago. Albondiga. Lehenago. Beste batzu zeuden. Eta azkenak? Osolako bat. Hostia, galdera ona, Hori oso galdera ona. hori galdera ona da, Zineman. Bai. Baina erantzun ego lobea. Ostra, nik... A ber... Ja. Boa, ezakit. Bai, horitzen ez lehenengorekin, eta ez azkenarekin, hori marka da. Boa, bizpairu urte izango dira. Ja. Ikusiko nula, igual. Hostia, atzate oso zinefiloak, Atzate Bueno, Atzate oso kulturetak, zuek. Bueno, hasi zu musikarekin igual. Nola, eta nien ez Bueno. kultureta. Hasi zer. Hasi kirola... Esa ikustea jundalako, asturun. Hasi musika kontrolatzen du, Bai, kontrolatzen. Kontrolatzen du, musika. Osa, hemen gehien kontrolatzen duena, gaur egungo estena musikala. Seguro. Ez dakit. Hori, Itxura. zengo taldea aurkeztu dira gaur EHZ-etara dijo zenak. Jakingo du kabroiak, Ez eta gaur orkestu da? joko dute. Ez, ez. Ze goza, Sociedad Alkoholika kontzertuan? Hola esan da, musikaz kontrolatu eta Sociedad Alkoholika ikusi doala esatea, ez daki batera garria diren,
Total, azpeitin izan zehala. Bai. Eta ondo? Batez besteko kalbo kopurua zegoen estenatoki gainean eta behian. Beran. Bakarrenetako izango da, eta ja gehitzen badiegu hile urdinduen, hile txurien kopurua, orduan ja gehiengo absolutua. Hain zarra dia? Goian eta behian. Osa, ikuslea haiekin batera. Joda. Ni gazte... Gaztena ni ez. Ja. Baina ni handiko oso hurbil. Zela egiten du? Ikusi nitunak. Euren kantu horrek, a ber, zela zen? Zein? Hori, dun. Tukutun. Hori? Hostia. Hori gero jarriko du. Bastante ondo, Asko gustatzen zait. Esea bakarrik edo bazuzkaten teloneroak edo... Horrekin ere flipatu genuen. Osa, zu joten zara, hau ja, sarrera guztia salduta, ez dakiz. Zen balio zuen sarrerak? 22 euskotxo. Ondo do, Bueno. Pues gaur egun. Nik ez nuke ordainduko, Gaur egun ja. Nik ez nuke ordainduko. Aztetan, esea ikusten nun hilero agian. Osa, festen garaian leku guztietan zeudenean eta hori da. Justo esea, baina, bueno. Baina behin nola estiratzen da, kisto montajea eta hori. Eta horik ez. Orduan, zu juten zalako sala batean, 300 piko lagun sartzen dienak. Eta, osea, talde gazte edo, hasi berri, baduzu aukeratu pizkatona, eskaini duzu plaza hori 40 minutu gotzeko jendea posik, haiek posik dena posik. Ba, ez da hori ere, haiek hasi eta buka ordu bete terdi. Hori terdi. beraien esku dago? Seguro. Bai, ba. Eta zenba denboraz gozuten? Ordu bete eta erdi, 40. Gure teoria da, karo, 10 erditan hasita, justo, 12 jotzean. Eta guen fama, osea, badaude orain ja, ondela gutxin zutenlako festi. Hemen komentatu genuen rollo Euskal Metal Fest edo alako mierdan bat. Rollo garai hartako danak. Beltzez jantzita, eta beti gitarra jotzeko, izerdiak kentzeko... Eskumuturreko tenistak eramaten dute... Tenistena, bai, hori da janskera ofiziala, ez? Praka beltze pegatuak, kamiseta beltzak, buruzoil ala tximaluse, claro, beste sarren aurrean, fiskat, behitu ni orain dimantentzen ez da zuek ez, eta gero hori tenisten antzera roioiek, alako jende guztia joan zana. Eta hori, garai baten festibat zeurutan hasiko zan. Olakoa? 8, 9, hau ja, eguerdiko ordu batetan edo eskalostean. Osea, karo, ja, azkenak bukatuko du ordu batetan, 12. Eta, karo, ja, 50 urtekin, zuk azkena izan behar baduzu, gara, gozeko zeitan, orduan, pues ja, hau gutxiago jotze dutela eta hautatuak, 12-tarako, ez? Etxera, Netflix, manta... O filmin. Eta filmin peli ikustea. Claro. Eta formari bilizinen, o se giro? Ando. Han giro heteronormatiboa. Normala, gizon keia. Zin ikusten du, ez? Ja, esea. Zenatokian, goian eta behian... baten bat ola galduta bat zegoen, baina neskan bat, baina... Ja, neska galduta, ez? Galduta izaz egitzen betan, ez galdu inaiz eta hemen bukatu. Ez estilo hortan. Egia esan, ez da oso... Bilgune feministan topaketetan ez dut uste gombiatuko dutenik esea. Ni bere garaian pizkat tirri hartu nion, ze Barakaldoko txosnetan antolatu genituen kontzertua. Ez dute hankasartu nahi, baina berdin zego. Baina esango nuke egia ziur, hau ez diela, nahiko ondo kobratu izan dute beti, hauek. Zenbat? No solo itzen, baina pasta. Bere garaian ja horitzen ez, pasta zela, ja nahiko pro joten ziren. Eta musika nahiko frikia ziren, materiala ez, venga, bazu jo, eta horretik ikusten dira zure batera eta zera, eta gero ni jo, ez, bakoitza berea, bere horito, eta hori dena. Baina, gara, ja, behin kobratuta ondo, gainetik, eskatzea, hori ja obarioak ikutzi zizkien. Utzi dazu nire nola ditzen zaio, bere aldageletan, bere gamerinotan, 5 o 6 toalla txuri, eta Jack Daniels botilla bat, eta tablerone pare bat, txokolate, zateki. Rockstar, ez? Oso pelikuleroa da hori. Bai.
Pelikulera, pues, claro, bestek eskatuko dute, ez dakit, Rolls Royce bat, eta txampain ez dakit zer, eta, bueno, flipagoa, pues, flipagoan gauzak. Baina gure ligan, pues, ekarri etxetik tablerone, da, bale, eta jek whisky, ez? Ja. Ez, baina, ez, zerbitari batzuk hor egon behar dira, hor jartze dutenak, eta, tipo, berezi sentiarazteko. Ja, bueno, euren soldataren parte da, ez, material hori guztia. Nola izateko. Claro, bueno, pues, Hori kobratzen dute. Claro, buen día, bai. Igual ez daukat ohitura konprak egiteko. Hori ere, bai. Eta arropa garbitzeko dian ere. Eta kitze batek. En fin, bagoz horiek. Joa. Pero zer, ikusi duzu, Noiz. Azte okeren? Garo ari ginen azken filma, azken kontzertuan kontatu dizuet. Nik azken filma... Falta azken liburua edo azken zerbait. Azken liburua Eider Rodríguez, ni enamora biniz, Eider Rodríguez. Dena zulo bera zen. Dia ipuina bezala. Eider Rodríguez. Bai. Zagutzu ondo? Bai. Bueno. Bai, ez? Bai. A ver. Berataz ez dut ia zer erakurri baina zauna da. Bale, es que ya zure begira di pentsen, ya orzo ez... Bai, zimaz. Jefa, bai. Azken liburu hori, oina zinez heterokin. Hetero da Uxue Alberdiena. Ez da polemiko izan liburu hori, ez? Ez da izan pape. Eta ez dugu hemen komentatu, eta mendik kanpo bi berrien bi aldiz. Eta gu dakizkigun historieta eta pasarte bai. Eta gu dakizkigun pertsonatxo batzuk. Bergarako saioan entatu beste batzutaz, ero, ez? Beranduki osteko potean. Batzuk kontatu zizkiguten, ez? Mi beltzek. Ostia, nintzen, goratzen. Bai, getaian oso posegatu dira liburu horrekin, bai. Oro gar. Beste zenbait lekutan ere bai, denentzat egon da. Hori bai dela alduntzea. Txo. Ta, hasi zara? Hasi naiz, lehenengo kapitulo irakurri gotengoz. Imaginatzen nuen lehenengo kapituloa Uxue bea eta behan gizona. Diala. Zuk irakurri jakotzu? Ez da saltoka. Saltoka. Irakurri hau, bien ezagutu. Nikola imaginatzen nuen. Imaginatzen nuen bea sala, behan bizitza bez... ez da bea. Da, batzenean bakitzu, zure bizitza. Nire idazteko orduan, okurrintzen ditenean gauzak idazteko beti ingurunetin nabil hartzen. Gauza realak bezala, ez? Bai. Orduan, bueno, zimaz, beak hori egin duta, jentea zarretun da. Bai. Nei gustatuko litzeak norbaitek neregan oinarritzea, eta hor, ez? Txori fijo. Bai, nei gustu hartuko nahi. Biopik bat egitea, ez? Zer hori? Zuri buruzko filme bat. Hori da biopik? Uste baiet. Agian horrenek gure kilkerrak esango dugu, ez? Baina esango nuke baiet, ez? Bueno, biopik beti dutuzara. omenaldi bat. Trumpen Andreak bere buruari oparitu diona bezala. Bizi da ere, Trumpen Andrea? Melonia, ez? Bai, Melonia. Melonia da. Bai, Melonia. Melonia. Melonia da Italiako presidente, barkatu. Ez es Melonia, Melonia, zer? Melonia da, behan izena. Bai. Joder, Trumpen... Ez dakit. Ez da ditzu? Bai. Ez, Melonia da Espainia ordezkatu zuena Eurovisionen, ez? Baina Trumpen ere, bai? Ez dakit, zertaz aizaten. Nik uste Italiako presidentea, Trumpen emaztea, eta Espainia ordezkatu zuen Eurovisionen izen bera dutela. Bai, izan deke. Bai. Eta segin dio ben buruari? Biopik bat. Bai, doku bat. Biopik bat. Dokumental bat? Beri, imaginatu dezakezunez, ze izen buru duen. Melonia. Bale. Horren ikusten nahi badugu, ez, interneten Melonia jarri eta... Zu bezala, bitu, Trumpen emaztean ere pareko erantzuna eman diguzu. Naiz eta punk rock kamiseta hostia batekin etorri eta esate, igual, ordaindu multinazionalari ikusteko nire filma. Non dago ba? Baina filmin alternatiboa da, Filmin alternatiboa? Bai, bueno, ez da gotik. Zer dentzen da, eusko alternatibotan, euskotan, ez? Eipar Euskal monetetan. Ez dakit, hori izan dute. Berrero oinatin moneta propioa edo, beste nun baiten zan. Txantxiak. Bai, nik adibidez euroak eta ez ditu erabiltzen. Zatik, hemendik kanpo, nik ez dagoat eurorik. Autobusean tarjeta egin etortzen naiz, eta zarutzen ez dute zer konsumitzen, zatik ezin dut konsumitu. Eta eroskiko napolitanak eta... Tarjeta. Eta tarjeta barruan ze daude, txantxiak. Eta horrekoan zagutu nun txartelorina da? Hori, laboralkutxa. Bai, mugi. Hori, nahi beste diru izateko jartzeko gai diruan hackerrak. Bai? Baina, hori izan haien denbora pasa. Hortik gora ja... Niko lagun baguret.
Hortik gora ja... Bai? beste. Bai. Osa, zuk ezautun zen olako pertsona bat? Bai, zen bakarra gainera, bai. Wow. Baina, bueno, da zinta magnetika puta bat, eta, karo, egia esan, segurtasun aldetik... 100 euro kargatzizkizue. Ordaindu 1,10 agian, ez dakit nola egiten zuen gero. Baina gero horrek polemika sortu zuen pixkatez lanean, batzuk esate zuten garraio publikoa baliatzea. Gaizki dago... Ez da etikoa, Nik ez dut esan. Erabat etikoa. Nik ez dut esan ondo dagoenik. Ba, ez. Erabiliko nun, seguro. Baina... Ez oso baloratu, ez epaietan sartu, ez duzu objektiboki tipo horrek egiten duen. Ni asortziren aldez nago, baina egunero hortzen nabila horrela tatzea. You know. Bai, nik zotu guan ditu tipoiek, edo tipo hori. Zergatik pentsatu duzu gizonezkoa dela? Horregatik Zer daukatzu, sesgoa daukatzu? Igual entzun zaitu. Genero sesgoa daukazu? Agian? Ez, baina itzein Sesgaturikan. aurreko astean... Sesgaturik zatoz? Berandu egirat. Oso sesgaturik. Erabat. Gainera ez dugu gaipatu, 20 minutu, eta ez dugu gaipatu justo... Falta dena? Justo falta dana. Falta dena eta behan matriuska. Falta direnak. Oraindik matriuska kanpoan, osea barruan. Bai, Matriuska da oraindik. Bai, integratuta. Modu holistiko baten lortu behar da ondien. Ez dira bereizi. Oraindik. Ez du erditik banatu. Erdibitu. Jo, eta oin genero kontua zeinek etarako ditu izarrek etaratzen zuen bezala, ez? Guk ezin dugu. Ezinezko da. Oskarrek. Ostia, Oskar. Claro. Vale, Oskar, gonbidatuko dugu urrengoan, baina Oskar gizona da, Bai. Baina, bueno, esa... Hala irakurtzen du bere burua. Nik uste bat. Ez digo aldetu baina. Ja. Ze? Bueno. Ze Aldiogula etxeko lan hori. Ze etxeko lan? Horrekin etortzeko? Vale, Oskar, urrengoan zatozenean, pixkat izarren rolarekin etorri mesez, eta hortik aportatu. Etorri behar du, ez? Hortan gatu gara. Bai, gonbidatuko dugu urrengoan? Bai. Bea da, prestutasun absolutua dauka. Absolutua? Bai, absolutua. Bueno, nik uste jendeak behar duela. Bai. Beste gizon bat mail baten bueltan. Bai. Claro, 3 gizonekin noagoaz. Laurekin ja. Bai, hori bai, bea akademien parte da, claro. Zatik, bai, Oskar da. Baina, bueno, hori berdea. Bai. Ez da maionesan akademiatik etorri. Hori ez dut lertu, Ez? Zer? Tor? Oskar? Ez da Meyer? Maier dia jamon jorrata hola, ze maionesa. Ez da maionesa? Ez dut uste. A ber, gure kilkerrak mesedes bidali besti mail bat argitzeko zarantzao. Ostia, galdera hona da, hori nahi zarantzatan utzi nozu. Maier, ostia, ez dakizan. Vale, bueno. Bueno, zeinek egin behar ditu orain galdera filosofikoak. Ja. Eta zueri, ez atzue pentsaiken, eta zuek, ez da zue uste, horrek zeinek egin behar goin. Jode baiet. Gaina gero, esaten da, ez? Ama, o aita ere bai, baina ama izan ostean ja esaela hor barruak mugitzen diela. Baina gero, alde filosofikoa, ez? Hain... Alde bat egizten da. Bueno, itxi, etortzen zaigu beste izar, beste superpotere batzukin horren dituenak, baina agian beste batzuk. Baizea. Ez dakigu. Ja. Ni horregon pasatu nintzen behan abertxaletetik, eta baina distantzia batera esala, eta ni hor esperoan, zatik gulanetik rekorriko egiten dugu, eta justo hor paretik pasatu ginen, ondotik, bota 100 metro. Eta hor ni begira berri zarra gertzen da. De repente hor figura bat urten zen, eta ostia, izar, ni urrunetik, izar, eta begiratu ziren, eta honik eston saludu egiten, hola, eta zan behan Amaginarreba. Amaginarreba, zeba? Zugerria? Bere, bai, Amaginarreba. Semean aitan ama? O asmatu dut. Bai, hori da, bai, hori zen. Eta begiratu ziren hola raro, ezakien zen, jasa, hor utzi zen, igaz egin nuen. Ja. Osea, arrokean pentsatu nuen, berandu egin dagoela arriaren agintea. Osea, agintea dago berandu egin. Bai, politburua. Zer dela eta? Osea, kenduta gure popilua, orain bakarra dakagoela langile asalariatua. Ez dago erdibideko mailarik, ja. Langile asalariatua kenduta, dakau punto. Tor, eta neu... Zue kupulan zaudete? Kupulan. Politburoan? Zozu horrekon argia zarietan, aurkezle bezala txisteak egiten politburoan inguruan gauza arrotz bat, eta ez, izango balitza zela? Eta zu horren parte za? Horren barruan. Orduan etzek ginen eta oin zara? Hori da. Bale, sartu egin zara?
Sartu naiz. Osea, egin kontu irakurle, nola dagoen Euskal Herria. Osa, zuk eramaten duzu argia... Punto, hitz egiten hau, eta tor, Osa, orain norbaiten nahi badu argia, Zuzendaritzan argiaren kontra daudela. joan, osa, zu ez... aurrena, lehendabiziko lubakia, berandu da. Bai. Zer da lubakia? Ez. Lehenbiziko... Gure kontra joan dute, aurrena pasatu behar dute gubirura. Urratxa, lehenbiziko... Ine gainetik inor ez da pasako, Hombre, lehenengo bialiko duguna gerrara zu izango zara, hemengo langile salerete bakarra zara, eta bakizu. Gerran... Hombre, pagatzen badia zuen, Joan etorria bintzet. Juana, bai. Ai, etorri gonez. Etorri, bueno, ziurezko ongo da. Nik bildurra daukot eriozai, Ondia gaina, Ja. Baitu. Baina horrek ez dit galarazten asko pentsatzea gerran, eta hoia serioa da, en plan, daukot toke kontrafobiko bat, zeinek eramaten dian... Kontrafobiko? Bai, Hostiatxo. Etor, azaldu Oskarri zer den kontrafobiko mesedez. Fobikoaren kontrakoa. Eta zer da? Beldurraren kontrakoa. Ausardia, absolutua? Ez izango ausardia. Ausardia absoluta, ja, hori izan etike. Beldur ez izango ausardia absoluta. Izango borrokari aurre egiteko... Da jobera bat, a ber, jente asko daukaguna, Eta da... Estela beldurra ebitatu edo ezakit, a ber, zer da? Beldurren aurrean daude estrategia ezberdinak. Bat da, ies egin. Bai. Eta beste bat da, aurre egin. Baina aurre egin beldurra daukazulako. Osa, beldurrei aurre egin, hain zuzen ere... Beldurra kudeatzeko erak? Bai, nola da, holako zez. Ja. Eta zur zara, ies egitekoa. Ni ez... Gerraren aurrean, gerrara zoaz. Bai, ni daukat joera... Bai, besarkatu beldurra. Bai, erakarpen indar handi bat, baina neiz atrabitzen joaten, zatik ez du nahi... Gerraren kasuan, bai. Ja. Hori zer da, beldurrazko pelikulak ikusita bat tarteka begiak istea bezala? Hori ez, hori ne pelikula egin gerten zaio jantiakin. Ja, baina ez gerragatik, hain zuzen ere. Ez besta gozatzu batik. Ja, 15 minutuko estenen gatik. Bai, eta estena horietan agertzen dela delako kuleroak eta gantzuntziak, eta, bueno, besta gozatzu. Arren barrukoak. Bai. Ja, tartean zurea. Bueno. Geroz eta gogo gehiago daukat ikustagutak. Ez atzu guztako, nik uste etor. Beste batzuk irten egiten dira. Zu igual horietako asa. Irten noa. Pelikulatik irten, salatik. Ez, baizea. Ez? Seguro gurasoak eta hola. Etorri ikustera mona, nire azken filma. Estilo hortan. Holako kasua badaude, Ba igual norbait parte hartu eta familia guztia joan, eta ni esaten, mesedez, esan familia ez joateko mesedez, oza, ez joateko. Bueno, hori Jose Lonchon pelikula, Maspalomasekin ere kuadriako materen gurasoren bati gertatu izan zaio. Ja, baina, bueno... Pelikula ikustea junda, hostia, ez espero personaje hori... Eta ze egiten zuen personaje hori? Bueno, gehiak. Nahiko estena esplizituak, ez? Sexua estena esplizituak. Gizonen artekoak, ez? Gizon edadetu, Jose Loncho eta Jose Loncho, claro. Jose Loncho. Eta dira esplizituak, ez dut ikusi nahi pelikula. Eta zera esplizituak, baina realak dira edo aktuazio izango, ez? Actuación. Claro, zuena beste liga bada. Bai, zentzu hortan bai. Ez dugu spoilerrik egingo, baina... Ez, ja egin genuen aspaldi. Claro, horregatik nahi dugu ikusi. Heme pelau puta baten. Baina... Nik ezin dizu deze prometitu, Nik gustatuko lehitzak egukitzea, baina ez dukat. Bueno, ez dukat ikusteko zerbez, etxien. Zertaz eginan? Zuzendaritza eta hori dena, bai. Beldurrak, barkatu. Bai. Gerra eta hori. Beldurrik ez dutenak edo beldur pilo bat dakatena dira ditadura esotikoetara joten diren euskaldunak, ez? Eta bain, sorpresa, Zeinerik gertatu zaio zer? Hemen dakazu irango aditua. Gaur... egia, zuk artikulu bat idatzu. Ikusi dut. Baina politburu gorenak zuzen duen dit. Bai, ze egin duzu? Nik idatzi dut eta gauzatxo batzu zuzen du dizkit. Ez asko, egia esan. Aportazio batzuk egin dizkit. Eta ze egin duzu kiroletik kapaz? Astele maioten goizeko 8:30 batzitan lanea heldu eta benga iran. Idatzi zozen. Hostia. Noiztik dakituzuk politikari guzko gauzak? Noiztik, pues, gaur goizeko 8:30-tatik. Ekialdi urbilan ze gertatzen da, no? Pin, pan... Gauzak gertatzen da bitz, ez? Ali adibidez hile egin dut, ez? Netanyahu hildala zurrumurru zabaldu. Bai, aria da. Nik Ali esan dut, Ali zertzen da, Ali. Ayatola hori? Bai. Bale, beste. Ali da. Kolegentzat. Kolegentzat. Kamenev, ozela? Ez Kamenev da... Komeni zaiona. Komeni. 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 Aurreko azan, Jomeini. Ez? Baina Jomeini ez da gazteleaz eta euskidaz KH. Bai.
Baina, claro, gure buruan ni beti ez, Jomeini. Hori. Eta zati da gaztelea solata euskaz ez? Osa, ben izena... Bueno, erdarazkoe joera dakate, haien hizkuntzara ekartzea izen guztia. Vale. Gaddafi, edo... Ja, Jesus. Jesus, hori da. Jesus Christ izan da, Jesus jarri, Hori da. Zein gudatzen zaio. Joderi, deitu Jesus Christ, ahí está, Claro. Vale. Da, ordan, berez da, Komeini da, berez. Nik uste... Bai. Osa, euskeraz idazten dugu den bezala, bezala? Bai. Naizta, gero, Bashar, al-Assad, ez? Bashar, Ixarekin... Ez dut uste, aiena, gu bai. Ixarekin? Eta Raxoi? Baina, klaro, nik uste dela ornazten da berriaren hildoa, eta berria da neko erdaldunek egiten dutena euskara ekarri. Vale. Guk ezagu lehen esten bereiek idatziko duketen bezala idatziko dugu grafia horrekin, ez? Bashar Ixakin jartzen dugu? Nik jarri zen dut, baina ez nik edako agian nola jarri eta duan agian behitu dio Bashar, bueno, pues... Berria da, mengo erdaldunak bezala dia, ez? Tipo, Espainiako erregia nola zen aurrekoa... Juankar? Gabo jarriko ziten, Joan Carlos berrian. Baizea. Ezea. Baizea. Euskarazko izena? Jon Carlos ezak Carlos badukan baliokiderik. Paloaren gatik ere, Ez. Baiez. Eta abizenak euskara ez jarrita. Hori batzutan bai. Ja, nik hori ez da git. A ber, zuek itzein. Horrein jazalantza dakat, zuek itzein. Vale. Aurreko jo nintzen, a ber, Torresan egingo behar dizut, Osa, hartu lasai, osa, hartu malgutasunez. Vale. Jo nintzen aurreko berandu eta gero, Donostia, nikoen kontsulta bat, medium batekin. Eta, bakitzuen mediumek egitutela realidadea dauka geruza ezberdinak, ez? Gu geruza baten, baina beste batzu dute. Eta orduan mediuak bitarteko lan egite dute geruza ezberdin artean. Vale. Ni bakiuz esan zidan? Zer esan zizun mediumak? Azti zen, lehenengo aldi zara hona zatu zela, zure fitxa beteko dut ez da gizabak izen. Eta, badukatzu anai garrebak ez da gizabak izen, eta bai, anai bat gazteagoa, eta hola behiatu ziren, eta zesta gotela, anai bat gazteagoa, eta behar ez, dakotzu arreba ieskor bat beha ikusten ebian, neri pegatuta arreba bat eban estente gazteleaz euskeraz ieskorra izarra bezala bai, hori da tripan, hasieratan ez, jentea, igual, bi jente dator eta gero bat hilia egiten da, ez? Esan zidan arreba nukala. Bueno, izatekotan zure gurasoek. Osa, zekatela barruan, ez? Zure ama? Neamak. Baina ni pegatuta. Pepe inda. Eta hilin zen. Baina hori... Izan zidan? Hori da teoria, ez? Zuk ez dakatu zantzu fiziko... Ni daukadana da, koinzidentzia batzuk horrekin. Bueno. Koinzidentzia batzuk. Esan egin guzkizuet. Bueno, txoin, deskubritu duzu zauzen? Deskubritu ez dudala deskubritu. Ez dakotzu arrazoia? Ez du topatu frogarik arrazoia dudala berresteko. Eta gu hemen orduan berria kritikatzen, eta igual... Baina hildoa hori da. Eta argiaren hildoa ez dakitzu, zuzua kupulaen parte, eta ez dakitzu argiak zei... Argiak jatorrizko izena saiatu respetatzen. Claro, jatorrizko batzutan asmatzen, pues ez da inerreza. Vale, Batez urrunako kontuak ez ezagun ez ezkizunak. Bai, eta gero igual fonetikoki beste gauzatzu denean, igual Moskov, ez dakit, Moskov. Moskov, eta hoizela jaztu oso, F-ekin. Hori euskaltzaindiak dio, ena. Edo Hiri izenak euskaltzaindiaren izendegiaren arabera. Edo zure abizena baldin bada, hori Garzia, nahiz hori Euskal Herrikoa izan, eta euskaratik etorri, pues Garzia guzten dugu, ez Garzia. Hori da. Bai, tipo García baldin bada, que ponen tu DNI. Hori da argia. Argia da, que ponen tu DNI. Bai. Edo beto esan da, ze jartzen duzuzuk zure DNI-an. Nola, ditzen diozu zure buruari. Bale. Orduan batzuk ez izen egin, ez? Batzutan galdetu bazaio. Nola idazten duzu zure izena. Eta bizena. Zatik goldenea modu bate dago. Bat edo bi jarri nahi dituzun. Ere baiki, ze horrekin batzuek ez dute nahi. Zer, bi hartzea? Politiko kizuzena gaur egun da, bi. Amarena ustez bigarrena omen denez, gehien kasu gehienetan, pues ez desagertarazteko. Baina batzuek ez dute nahi, agian... Zatik ez?
Pues, agian bigarrena da aitana eta paso ite dute aitaz. Adibidez, kasu bat etorri burura, eta paso egiten nahi duten ez dut ikusi nahi bere izenarekin batera. Hala. Eta aldrebez, paso egiten dutenak amaz, eta bigarna ez? Seguro, ez dakit nik hori bota dute ezagutu duelako, baina zergatik ez. Joder. Yes. Eta hau zer? Zera, arreba. Arreba ieskorra. Izena, abizen berberak izango zituen. Arriba ieskorra, baina alboan dara mazu. Oin ja ez, zatik hor dinamika bat egin genuen, eta ja bidali genuen, bueno, ez dakit. Iranea. Ez dakit. Bidali, bueno, ya está. Ja zure... Eta eragiten zizun, bere mediumak esan zizun? Bueno, a ver, ni konsientziak esango dizuet, Ni hemen nator epaitzea, ni datu objektiboak, Objektiboak? Nik lehen askotan fantasiatu izan dut arreba zar batekin. Koinziditu egiten du. Ez alda hitz potologia, fantasiatu? Arreba zar batekin. Bai, eruditu zaite, ez? Nik askotan desiratu izan dut arreba zar bat eukitzea. Hori ondo? Hori bato? Bueno, eta hau da, pegatuta zetorren, baina lehenengo zen, eta ni bigarrena. Hoi, izaten zuen mediumak, Gainera, bazekin ordena, zure emak den botaduraren ordena, bazekin mediuma. Medium hori ez da mediuma, da osoa, Bueno, ez da geta. Vale, hoi lehenengo konsidentzia. Eta bigarrena, jenteari gerten zaionean tripan beste batekin egotea eta bestea hiltzea, ez? Gero, zuok bizi urten denak, dauka joera bere relazio erotiko-sexualetan aurkitzeko behan arreba. Joderi. Hostia. Ezagutu ez duen inkonstienteki, zure arreba bezala, ez? Zenbat aldiz esan noten nion nik nire oiari. Eske, zuza ne arrebia, tio. Ojiari. Bai, nik hola, explícitamente esan notzen, zu ne arrebia eza. Hola esan notzen, zan ne arrebia bezala. Netzat. Hori nire oia. Nire ama edo lako zerbait. Ama be bazen, baina, bueno, hori beste tema, horrez gazartuko hain. Ez bestela liosoa da dana. Zer, bai, hasi? Ez, zer dan... Zer dago zure, hau, zuzara nire arreba bezalakoa, ez? Esaten zenio, no esaten zenio? Zuzara nire arreba? Bueno, ez dakit, zan erdi broma bezala, baina... Zein da esaldi horren esan nahia? Behari genokan erlazioa, zela... Karo, arreben arrebekiko erlazioak nik ez dakit bakarra da hon. Nahiko zenukena? Ez dakit zer den, ez da gauza bat nik ez totela ulertzen. Nik bakarrik nabil esaten, zer esaten nion. Gaur, azten bakar harakatzen nik ez dago gaitasuna oina harakatzeko. Ala senti pentsatzen zenuen. Bai, en plan, zuna arrebia, moza, pimatola, vale. Ja. Eta gero, vale, hori... Ikusten dut azkar pasatu nahi duzula, ez duzulako solo handuta, Ez dakot, nik ez dakit, bi azte noa movia honekin, eta ondion ez dut integratu guztiz. Vale, eta gero, ne azken ligiarekin bromeatzen nuen, gure artekoa inzestoa zela. Hori bromeatzen nuen. Vale, eta bitu konsidentziak, Bea zen ni bezala, baina kontrakoa bezala. Ni naiz gizona, ez? Bea zen emakume. Vale, hori lehenetain. Bea gauka aizpa bat gazteagoa. Gizona eta emakumea kontrako dira, Kontrako sexuak ditzen zioten, Bea gaukan aizpa bat dako. Gazteagoa, niga naia. Gazteagoa bai. Vale. Bea gaukan anai ieskor bat. Nik arreba ieskorra. Bueno, beak deskubritu zuen beste medium. Beako aita bat eta nik ama bat. Igual liatu dira bakoitzaren anai arreba ieskorrak orain hortikan. Eta egiten. Koinzidiz baldima dago... Niko bizto kontrolatzen. Aina fama dakaten nahiko, ez? Zer? Promiskoak izatea ieskorrak. Zati ba? No, irakurri dut, hor interneten. Netanyahu hildela. Zion... Txio horrengoa zan hori. Ze pena Netanyahu nabarkatu. Vale, ya está, es... Oixe, ya está, hori, konsientzia. Konsientzia. Bai, eta beste gauza bat, bai, konsientzia. Esan ziren kandiditis neukala, kandidiasis. Zer da hori? Onjo bat, gorputzen, gorputzeko atal baten, konkretuki blandinean. Bakizu zer dan blandinean? Blandinean, abitu, irango adituak esango izu, hori inguruan, ez? Barein alboan. Ja. Nikola, enekien izena, baina blandinean.
Eta kandidak. Sentitzen duzu Zer da, ondo. horrek zeiten du. Onjorrek egiten duena da, olako orban gorriska bat azaleatzen da, pixka pikatu egiten duena. Blandinian agertzen zaizu? Blandinan. Bebai dietzen zaio, eske Oskar lasai, bat salpen nazu, eskatu. Dauka sinonimo ezberdinak. Deitzen zaio bebai sakilmokoa edo sakilbaba. Hombre, orain gutxo gora bera non dagoen, dago. Eta, bale, entzun, orduan, ni etzin nintzen kamila baten, eta beak ez ziren begiratu ezer, osea, ez ziren nik blandina irakutzi ezer. Osea, eta beak esan zidan, kandida dakotzu. Hori entzun nintzen. Daukazu. Kandida dakotzu, kandegite zakotzu, orduan dieta baten hau, hori superatzeko, ez? Horregatik nabil hemen likido beraten. Kandida. Zumaian kandida uranga ditzen diote. Normalean, emakumetan da normala bezala, baginan eukitzen dute. Baina nizela ez dokoan baginarik, alduan egiten dut. Eta ezer ikusi gabe, Baina honek ez doka zer ikusirik arrebarekin, hau da, aparte. Ez que gauza asko zen zizkidan. Aparte, oain daukazu kandimia. Bai, gauza asko. Arreba jonda kandida etorri. A ver, gauza asko esan zizkidan, eta nik kandida akotzu, eta nik gatu nintzen, bale, osi maz horrela, nik neukan egin zezan hori. Gauza hartu ikusten. Bai, nik egin sintoma neukala nire blandinian. Nik sintoma hori negin zer zen. Osa, nien ez, igual hola denpora asko, ez preokupatu, osa, noiz más, noizean behin agertzen da, irauten du ordu batzuk 3 egun, eta gero joan egiten da, eta gero berriz etortzen hortik hilabete batera. Orban gorrizka bat bezala. Vale, eta sartu nintzen interneten, kandida, zeda kandida, eta errepente irakurren, eta, minbizia, seguro. Ez, imaz, ikusi nuen, nuela. Osa, nekin nuen, zera nekin zer zen. Ja. Ka nik genioen galdetu, gazteleaz zen, ¿y qué es eso? Enien galdetu. Zitzaizun okurritu. Bueno, baina, pilatu oso asuntua zean, ez zidala ikusi blandina. Bai. Hori. Bueno, eta jazta. Ez daukan beste ikusmen zu entrenatzen ibili. Begiz, gendiko ikusmena. Ez que gaindi askotako superbotere asko ditu. Andra honek. Bueno, hoxe. Ondietan nago. Asi, zela jaten za. Ez, nahi dut. Relieve daka, kandidak. Reliebea? Erliebea. Ez, kolorea. Ez, kolorea bakarri daka. Bai. Eta adarreko zagarraren puntan da? Bai, horko, zati batzuk. Hor bueltan? Guzti hartu gabe, bai. Ja. Oina adibidez ez daukat. Osa, torri egiten da... Onjo bezala, onjo eta perretxikoak bezala. Behitu, hostia, nahiz fijau. Eta joan, norbait errekolektau. Bai, nik uste joaten denean berez ez dela joaten. Zatik... Eskutau. Osa, ez dakit... Onjoak bezala, beti leku igualean. Hori da, bai. Antzeko lekutan. Bai, lurrazpian egoten dira onjoak, euran gorputza da, ez? Hola, zarea handi bat, eta horra sortzen du noizean behin perretxikoa, ez? Baina, kusu perretxikoa moztuta ere, zarea ez da joaten. Hor dago miseliba. Orduan nire kasuan, bai, igual barruan izango dut, eta gero batzutan azaleatuko sintoma, ez dakit. Ja. Markatu medikuntza klase honengatik, eta ointza, zein behar duzu? Oin dieta bat egiten nabil, hori superatzeko, bai. Osea, kandida, Ze dieta, horrura dakazu? Hemen daukat likido bat, denizena boratzen zer den, ez baina, hau ez dakit horregatik den. Ez que gauza asko ikusizkidan. Gorputzean edo kokorotan? Gorputza mugitzeko da, osea, mugitzeko garbitzeko, likido hau. Eta dieta batez be, barazkiak eta haragia. Batez be. Barazkiak eta haragia jaten, joango zaizu kandida? Bai, haragia hobeto zuria eta horrela, arraina hobeto urdina eta horrela. Osea, dena elikaduraren ondorioa. Ez zure blandia non... Claro, eskor daude, txon, eskor movida gehiago daude. A ver, sintomak izonetan. Bai. Zakilaren buruan gorritasuna, antura. Antura zer da, handitu? Bai, hori Oskarri izan behar dugu, zer da antura? Nio ez dakit. Eta gero, kausak eta arrisku faktoreak. Higiene falta. Bueno. Erebu genitala garbi edo lehor ez edukitzea. Eta beste bada horren kontrakoa, larregi garbitzea. Bai, hori intzen dakat. Bai ez? Bai, obsesio pizkat ez. Eta gero gaur egungo produktuak egiten dutela eta nahi gola arraza egiten dut eta gero hor patogenua sartzeko. Hori da. Antibiotikoen erabilera. Eta diabetesa eta inmunitate sistema hula. Pues bueno. Aukeratu ezakezu, nondi datorren. Eta tratamenduen barruan, aurkitu interneten baten ere ez dago dieta. Daude kremak, ahozko pilulak eta higienea.
Dieta ez dago... Izango gauzko pilulan ordezkoa edo. Ez, baina dieta da importantean ikustot, Hau da orokorrean ikusi zizkielako beste mobidatzu gorputzen, eta hau da garbitzeko gorputza. Ondo. Agian pasatu behar diguzu, interesatzen zait. A ver, oin da bil ustaierako ematen, Bai. Bai, hasi, Juan. Bakarrik jakiteko, baina, bueno, igual, Juan Beza mentalide irekiarekin, Irekita. Baina oso irekita, Humore zero? Humore a tope, bai oso humore txua, bea. Baina zu? Zela zu? Osa, txisteak inazizkio, ez que nire lakotan ez dakite utxiko duan. Zenbat denbora da? Ordu bete? 2 ordu. 2 ordu alakoak entzuten bromarik, nik ezin dut. Edo esaten dian hain beste flipatuko nau, isilikola hobete hortzutiko nagoela eta listo, baina bestela... Baina imaginatu, esango dizkun gauza asko zuetzak izango dira hemen tanta mateukitza bezala, ez? Bai. Baina igual, imaginau zerbait esan dizula, hauze? Bai, asmatu dula, edo zentzua duena. Bai, imaginau, orduan ze? Bai, nahiko nuke horrengatik ordendu, baina... ordendu egiten da, ez da. 45 euro. 45? Bai, ez da inbeste, 2 ordu, Ez beste. Zemente, ikustean nola dagoen panorama. Bai. Ezean lau kontzertu. Eta behar ja lana aurretik egiten du lana, bai, Zuza dozenako ja hor buka idatzita. Ja, baitu duzure Facebooka, Twitterra, Nola zer doka idatzia. Bai, ja distantziaz ja informazioa hartzen dizu. Osa, nere guztia ja baz... Baina zu nola txandartu zenun telefonoz? Bai. Zenbat irauntzun elkarrezketak? Txandaskatzeko elkarrezketa horrek zenbat irauntzun? Zela zenbat? Zenbat irauntzun. Kaixo, naiz Aimar, txandaskatu nahi dut. Bai, baina... Zer, osea, esan nahi dut. Bilatzen nahi da... Nola konektatzen da, ez? Nola konektatzen da zuregan. Nola eukitzeko paper bete ze behar du. zuri buruz distantziaz. Nola, ez da pentsatu egingo du, o dan alakoan teknika duko ditu, nik ez da nien naiz... Baina telefonoz bakarrik ontzinaten. Bai, baina hori beren da. Ez da distantziaz telefonoz. Ja ikusi zuen existitze zinala eta hor jarri zuen martxan bere zea. Karo, ez du behar zure askasa altzati bat. Hori da, ez. Entzun edo nungoaz, ez dakit zein den teknika zehazki. Baina ez, bueno, ja badakin ni bai existitzen naizela, bai. Hori da, bai. Oin, nahi guztoko litzateke zientifikoki ikertzea asuntua, eta orduan joatea beste batena, eta hor zesan dian. Eta konparatu, oso horik eta txarra. Ja, oso txarra, zatik, beste, eske bakoitzak ere behan, triplea botatzea erreza da, gero ja, biak esmatzea, azte egite. Nik erako esperientzia batzuk, nik neuk ez, baina inguruan baita. Bai? Eta, bueno, claro. Gainera oso graziosoa da, bueno, ia gehienetan asmatu du. Eta esatezu, a ber, ez? Hori, superpoterearen eraginkortasun maila daka, ez? Claro, baldin bada iragarri, ez? Igarri aberse, bueno, pues osa batzuk esmatuko ditu, eta ez batzuk ez. Ese potere klase da hori, ez? Da, Superman badoa egan egitea, atzean duela gaiztua, eta ez den du, ez? Gaur justo... Ez, baina hori da... Enez ondo sentitzen ezin naiz egan egiteko bai. Baina hori da, nola, behiz gaindiko ikusmena bezala. Nik egite dudanean ariketak, kartakin, ez, antifazarekin, guztia ez dut asertatzen, ez? Baina asertatzen dut beste edozeinek egingo lukena, baina gehiago, estadistikoki. Bai. Osea, ezinezko dena asertatzen dut. Imaginatu, Claro, nik ulertzen dudan ez, hauia dira, Marvel enpresa fitxatuko zituen superheroiak. Bai. Zu zaude, nola da Harry Potterren unibertsitatean? Hogwartsen. Bai. Eta sartu berri. Igual hori ere, igual modulo medio... Zara magel bat. Bai. Ez? Bai. Nire magel bat nahi duena izan astia. Hori da. Eta behar duzu astia izateko. Bai, klaro. Hori da. Orduan ez dakit. Superheroi batek ezin du gutxik egin. Ja, bueno, bai. Uste dut. Gaur bai. Bauxa. Iranen ginen, bai. Agustan iranen gatik. Igez egin duzu ez? Gaitik. Igez egiten nahi zenuen. Ezagit. Claro, beldurra eman dio eta bukatu dugu, zure beldurren zerrenda entzuten, baina... Zein zan gaia? Iran, eta nola Iran gero azerretu dan, inguruko jendea hil diotelako, pepinoak bidaltzen hasi da hori inguruan bebai, eta pepino horiek pasatzen ari dira, Euskaldun jatorrak ere dauden
Dubai eta holako lekutara. Non dugu euskaldunak? Ba, Saudi Arabian, Dubai eta Qatar, eta horako. Zertan? Turismo egiten o lanean o zertan? Lanean eta turismoan. Modan dago, eta karo, batzuk ez. Ara, joatea modan dago? Nazioarteko gure buruak esan du irratian entzun ditula. Nik irratian entzun ditut euskaldun batzuk zaudela hor. Triste. Hotel batean, maletak eskuetan ateratzeko prez. Osa, jonde oporretan eta justo... Oporretan? Hola, asko daude lanean, Ja, lanean igual, bai. Guk entzulenen bat badukagu bai Jerusalemen, aloro. Bueno, Jerusalen guria da. Bale. Bai. Jerusalem. Beste entzule bat daukagu, ezin deta ipatu gabe utzi, beste entzule bat daukagu Markina Xemeinen, badakizu zeinek emango zidan bere berri. Bai. Gure Mariasek eta Antxon entzule fidel bat, eta nahi dulagu Markinara joatea zuzeneko bat egitea. Ordua san, Bai. Oin justo Izarrek utzi duela. Ez hitzoriekin, baina nik hori gustatu dut. Ni nahi jo Xemeinen, Zu mediumeti gutxiakotzu, A ber, ikusiko dugu. Eskualde hori... Eta Xemein, hori Markina Xemein, hori nezakegu... Maule lestarre bezala. Nabarmena da, zintu dien maule eta lestarre, ez? Ostiatu bargaitu Mariak, Eta basarte eta horia. Bueno. Ez que Maria baina bertzalea gorik. Markina la bertzalea gorik, Oñatiar zareten bezala, ostia, Maria... Bai, Markinan ere badago armada bat, bereziki. Jo no ere, ostet, itako dala. Bueno, jongo, Gombiatzen badituzte eta fari hona inez gero, eta hori den, ez? Bai. Gure katxea. Bueno. Bai, tabletone horietako bat ez du gustatuko, ez? Hori, alako txorradak eskatzen zerako du. Bai, pues hasi gaitezke. Nik urdai azpiko pixkat. Ni kontatu nahi zerbait, baina ja, junin zait, tio. Beitu, hori pasea baino lehen, zure nola zan, zure Blandiniarekin lotuta. Eta hemen nazioarteko aditua esan da, eta... Ze ustarketa inbioso. Eta kirola, biak naztuko diren albiste baten, munduko neguko olimpiar jokoak. Bai. Non dira? Non dira? Italian izan dira, pasan dira. Eta ara joan dira... Bai, zerbait pasada edo? Bueno, pasadira gauzatxoak, bai. Aiz, ere junda, Amerikako estatu batutakoekin. Bai, Israel... Baina ezula Blandimia edo, bazion... Bai. Ine Blandiniak sartu, Zin zan albistea nahi zakorratzen? Pues, nik ez nekien, hauek nola dira, salto... Bai. Eski ez da, ez? Bai. Bueno, eskietan joten dira. Eski jumping, bai. Eski jumping, hori da. Nik uste hitz teknikoa eski jumpingna dela. Bakizu zilan hori, ez, Kevin? Bai, Alik eta urrunean jutea salto bat egin da, hola joten dira lago. Bai, aerodinamika eta Blandimiarekin zer ikusi zerbait ez. Bai. Roia da, denboraldi bakoitzaren aurretik kirolostea hortan. Kirolaria gorputzeko kirolarien gorputzeari eskanerra pasatzen diote. Eta hor, neurriak nolako den zure gorputz osoaren zentimetro oro. Ordan kopuru horiek zehazten dute gero, jantziaren tamaina, bakizu hor joten diela tipo... Embutituta. Hori da, nik uste hitza zehatzen hori da, embutituta. Ez da sartzen, puskerba botatzen bauzu hor, zurekin eramango duzu, jantzi hori eraman kendorte. Kobazulo baten barruan, gure kebinek esaldu zigun bezala. Hor egon daitekela, puskerra urteak eta urteak, ez? Pues horren baliokide... Deportiboa, da, eski saltan, jantzi ridikulo horiek. Orduan, horren arabera egiten diete, bakoitzari pertsonalizatua. Jantzi pertsonalizatua, aerodinamikak eta... Abantaiarekin inork ez eukitzeko. Hori guztira, porque haren gainazalak egan egiten den bitartean, euskarrian eragiten duelako dalako mierdak esate dituzte. Bueno, oso garrantzitsua dela, jantzia eta hori dena. Eta orduan, jantzi horretan aldaketa txiki batzuk egiten dizkiote, pues jauzi luzeagoak, ala txikiagoak egiteko baimena ematen du. Orduan hor, zer gertatzen da? Blandina. Horrezakidan, Blandimia hundiala txikigoa zerkan abantaia? Handia. Bai? Claro, ze hor dator movida. Ze badago, astu zeiten dan droga ez da, baina bueno... pastillak. Azido... Estimulantea. Nik uste inyektatzen dela, ez da pastilla.
sakila potoltzeko. Bai, injekzio bada, bai. Bai, injekzioan. Ez da bit. Bai, ez dakit nahitzen da. Bai, eta hasi direla, kirolari hauei, alako azterketa egiten, ze susmoak baino gehiago badagola, bueno, pues batzuek, zakila potol dutela, salto handiago egiteko. Bai, baina injektatu egiten diala? Injektatu, zakila potoldu, beraz jantzia moldatu behar dute horren arabera, eta orduan zentimetro batzu gehiago, ez dakizen bat gehiago jartzen diote hor, eta txorrada bat badiru ere, pues zentimetro hiekin, agian metro bat, Bai. Eta orduan probak egiteko tente joaten dira, baina gauza potoldu, baina ez da tentetu, ez? Da potoldu. Potoldu, karo. Masa pixkat handitu. Bai, masa handitu. Bai. Baina, justo parte hortan, claro, garrantzitsua da, porque hor justo dago, ez? Bai. Ja, horra, undio gaden ba, aireak egiten du, gehiago moztu egiten duzu aireak, ez? Hori da. Bale, eta orduan, gizon eta emakume, bueno, gizon eta muge, zakildun eta bulbadun jendearen arteko movida hori, orduan zer, zatik bulba dukatenek. Pues potoldu barko dute beste zerbait, ez dakit. Baina gizonezkoetan, pues potra handi edo zakil odolki jutea, garrantzia duela. Osea, hau da, gure lehen munduaren, aspaldien ikusi dudan adibiderik onena, ez? Osea, jakina ez dugu esan, baina zakilan, zure balbunian, zure blandinean, azido bat sartzea, pues esan dezagun, ez dela ideiarik onena. Baina, zuzenean injektatzen da gainea, horratza sartzen da? Bai. Bai? Ostia, baina ze movida. Ostia, hor, kandida katalizatzen badu, lehenago benanduago, hor izango du superficie oparoago bat, ez? Perfectu, baina, urrezko edo ziarrezko domina paparrian duzula, eta hori ja, kandidak... Askura gutxiago ematen du. Batezea argazkirako. Ja, ni joango banitza didaz, goia bat jasotzera, ez? Naiz eta askura hundiarekin joan, askura txikitu ingo zen. Hasta aquí ya potolo egin da, Madrid, no Barcelona, ez berdina da, jakina. Pizke bat espainolago sentituko nintzen? Bueno. Ja. Hori ze gutxi, ez? Mitikoa dane futbola eta hola, mitiko orain, asteazken honetan, hola, Real eta Atletik, Espainiako kopan finala heltzeko, ez da? Eta futboleroak ez direna, ez Espainiako kopa, Espainiako kopako txapeldunak izan nahi duzuen. Espainiako errege. Gainera, pikoitza. Hor bai, pikoitza da, kagia da. Hor gorragoa da. Baina, karo, kulturetegi esatea. Horen leku guztitan. Baitu Euskal Zinema nola dago entreena. Espainiako aktorerik onena, Jose Lontxo dela, edo repartoko aktorerik onena, Nagore hau. Aramburi. Eta ez dakizen filmak ere irabazi dute zerbait, ez? Bai. Bueno, aitortza goro, saben? Bosolas, Hoxe da gure... Saria behar ditugu lamen, sari gehiago. Saria egin behar ditugu zinema... Joder. Hori jema zegoen? Berandu gizariak ez ditugu inoiz eman. Berandu gizariak? Pentsatu benun, Ostia. Eta ekarri jendea honea, jasotzea, eta... Argiaren iluna, sariak, bai. Ez, berandu gizariak. Zer da iluna? Zer iluna, ez. Bueno, a ber, guk banatuko genituzken sariak izango ziren, Gunai duguna. Hori da lazoa, gunai duguna. Iluna sariak? Iluna sariak. Oso ona. Egiten dute, Oskarretan, ez? Anti-Oskarrak? Ez dira Oskarrak, anti-Oskar. Izen badaukate, baina ez dute Oskarrek antolatzen. Ez, haiek ez dute antolatzen. Eta gutxitan juten dira, sarituak... Katxondoren bat salgo, bai. Ostra. Bueno, ingen ezake. Nola, izena, Rosli etortzea. Bai, Risli, ez da hori. Etortze zait. Bai, purutxoa bezala. Bai, hortik eta. Bai, pues hori behitu. Horrengo argiazietarako aurretik ingen ezake guk. Bai. Honen izango zen urteren batean, biek bat egitea, Ostia. Hor bai ikusiko zala, Bi Euskal Herriak, hor. Edo ez. Claro. Bueno, lagunak, gezurra badirudi ere. Ostia, ya está. Pues berrogeita minutu pasaia. Hemen irango analizi soziopolitikoa... Bai, eskerrik asko zuen aportazioetik, asko guzti dut. Gauza gaizki daude.
Eski daude. munduan, ekialde hurbilan are gehiago. Vale, bitu. Baina kontuz ondorioak sufritu ditzakegu Pradalesek esan du. Baizea. Esan du Pradales? Aspaldi entzun gabe, ikusi gabe, eta gaur radioan entzun, hostia. Bakizu nik ez du dela, igual inoiz hau serioa da, inoiz ikusi tipo hori hitz egiten. Ogain azaldua, ni baina nik inoiz, ez dakit behan agota zein den. Osa, ez dut inoiz ikusi hitz egiten tipo hori. Koratzen da flipatu, eta hostia, hau zan, egia. Hau zan enpresa. Hau zan gure gainean da ona, Pasako dan, hor, munduan zer dauzkagun euskal. Ondorioak orduan, ni ja dakot kotxia beteta dieselakin, orduan, zentzu hortan. Bazpare. Bazpare ez, baina kasualidez, oin presioak igotzen hasi diala. Lehenengo ondorio zuzena hori. Hori baldin bada, baina ni batzutan pentsatzen dut, pepinatxo batzuk hemen lehenago berandu hau. Euskal Herrian ez dago Amerikarren baxadarik, Estatu Batuarren baxadarik, eta horrelako gauzak. Gaztea irratia edola, jota ez? Esango da, gertuan da ona. Ez, baina noiz baiten bombardituko gaituzte espainol bezala. Espainol eta europear bezala. Baina espainolak oraingoz nahiko... Claro, oraingo... Baina Europar batasuna galek berean. Perro Guevara dakau, claro. Perro Guevara dakau la presidente. Claro, hori... Frantzia, Alemania eta Gran Britania handia, ez da dator. Esan dute, haiek ere pepinazoka azteko prest daudela. Eta baina neurrian. Eta txakurrak esan duz, ez? Ez. Etxotik, Trumpek non dauzka rotan edo hauek zer daude Andaluzin, base militar estatu bakorrak, pare bat abioia erretiratu dituzte. Usteet. Pikatuak. Baizea, Trumpek eta, bai. Ez que... Aviones cisterna, ez agi zer dian. Haien pixak. Gasolioa eramatute bueltan berriz. Ez que jode zer dan, antiperiodista izatea gobernutik, Antiperiodista esan duzu? Antiperiodista gu gara. Hori horretik. Bueno, laguna, que... Sí, ja. Bai, ez? Agur esango dugu. Baina, pues hau nari katuko dugu. Eraman bardete zumarrara. Netan jagu... Noizbait? Egiazko... Netan jaguri buruzko egiazko notizioa. Jarraituko dugu. Hemendik primizia eman dezagun. Aberia, benetan dan, Aia, primizia bota dugun gezurra zalakoan eta egia biakatu dan, Guk esategatik. Dios. Soilik. Dios. Se polita izango zen. Venga, sociedad alcohólica, cuando nada vale nada. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.